Gabon deizuela guztioi hasteko eta behin Madril aldera joko dugu gaur, izan ere, beste behin ere, bizirik atera da zentsura moziotik Mariano Rajoy. Ustedes piensan antes de hablar o hablan tras pensar. Baina lasai aizue, izan ere ekonomia datu onak ditugu eskuartean, eta azelerazio eta desazelerazioak ere izpide izan ditugu, izan ere ekonomiaren hazkundearen desazelerazioa izan dugu albiste. Mejor para todos. Desa ez da erreza hau, Y cuanto peor para todos, mejor. Desaceleración, ¿vale? Temperatura epelak utzi dizkigu ekainaren 14 honek, tira, eguneko gai nagusiak bilduko ditugu segidan, lerroburuetan. Yo estoy convencido de que muchos presos y presas sí. Autokritikarik egin gabe, eskakizunik egiteko egoeran ez daudela erantzun die Iñigo Urkullu lehendakariak euskal presoei, gaur arratsaldeko albistea da hori, sakabanaketa eta urruntze politika bukatu arazteko eskatuz, euskal presoek igorretako gutunei erantzunez esan ditu horiek Urkulluk, Jaurlaritzako buruak dio presoek eta euren inguru edo komunitate politikoak ez dutela eta erakundeak egindako giza kalteaz irakurketa kritikorik egin. Bien bitartean, Sare Herritarra plataforma sortu zenetik 3 urte bete diren honetan, larun baterako deia egin dute, euskal preso politikoen eskubideen aldeko jardunaldi antolatuz Donostian, gogora ekarriz, besteak beste, baita Sara Majarenaz eta haren alaba Izarren egoera. Eta Iruñean, azken hilabetetan bezalaxe, 2 astez behin elkarteratzeak gaur Sarasate pasealekuan, gazte altsasoarren askatasuna eskatzeko, Nafarroako hainbat hautetsi atxiki dira gaur, uda eta gero irailaren 6. berriz ere ekingo diote elkarretaratze erronda honi, instituzioen eta herritarren babesa biltzen segitzeko asmoa jakinarazi dute hala eta guztiz ere gazten gurasoek eta sakabanatu egin dituztela salatu. Eta ekonomia kontuak atarian aipatu dizkizuegu, hazkundearen desazelerazioa izpe hartu baitute besteak beste. Tira, Jaurlaritzak espero du 56.000 lanpostu sortzea datozen 2 urteotan, aurreikuspenak beteko badira, krisiaren eraginez galdutako enpleguaren 3 laurdenak berreskuratuko lirateke honen bestez. Eta bestalde, bidegi auzia izpide, instrukzio fasea 5 urtez luzatu baitu epaileak, delitu zantzuak ikertzeko denbora gehiago behar duela, halaxe argudiatu du epaileak, kasuaren izaera konplexua eta teknikoa. Esanaz, fiskalak egin du epea luzatzeko eskaria, peritu frogak ez direlako egin besteak beste Euskal Herria Bildu, pozik erabakiarekin, epaileak sinesgarritasuna eman dielako aurkeztutako 2 kereilei. Eta emakumeganako indarkeria izpide hartuko dugu baita ere, buruko gaixotasunak dituzten 4 emakumetatik 3 tratu txarrak jasan dituztela baitio FEDEAFES buruko erien elkarten federazioak plazaratutako ikerketak. Kezkagarriak datuak eta ondorioak hauetxek espezializatutako zerbitzuak beharrezkoak direla emakume hauek artatzeko. Eta gay, lesbiana eta transexualen hartasun eguneko ospakizunak gertu, bat egin du Iruñeko udalak aldarrikapen egunarekin, eta eguna iritsi bitarte, aisialdi eta hausnarketarako ekitaldi andana antolatu dituzte, 28 plataformarekin batera. Besteak beste, LGTB zentroa zabalduko dute eta ekainaren 28an manifestazioa egingo dute aniztasunaren alde. Eta Nafarroan, segituz, temperatura epelak eta beroagoak ere bai, sute arriskua temperatura altuen ondorioz, arriskua areagotu egin dainbat zonaldetan, gobernuak ohartarazi du, suteak eragin ditzaketen jardurak ekidin egin behar direla, esan da bezala, ez da sute albistea, baina sute arriskuan egon bagaudela bai.
Eta kiroletan berriz, Osasunaren etorkizunaz ariko gara, estrenatu berri dugun Nafarroa Gaur debate saioan, Osasunak denboraldi kaskarra egin duela onartu arren, gonbidatuek irtenbide zehatzak mahai gainean badaudela, aitortu dute, tira, Iruñeko erredakzioan gako nagusia taldearen esentzia mantentzea dela nabarmendu dute. Eta azken albistea, azken ordukoa berriz, Gorka Iraizoz, Gironara badijoala, urtebeteko kontratua sinatu duela, horixe azken ordua. Eta ikuskizunik ere izango da bestelakoan, Spartan Race lasterketa ezaguna aurkeztu baitute gaur Bilbon, han izan gara baita geu ere, xehetasunak jasotzen, eta bukatzaldera, doinu hauek ere bai, bart izan baitira, berretxarrak taldekoak, urte hurrena ospatzen ari den Donostiako Doka Kafe Antzokian. Hori, bukarara utziko dugu. Gabon deizuela guztioi, Iñigo Urkullu lehendakariak erantzun egin die euskal presoei, eta besteak beste, Jaurlaritzako buruak erantzun die, esanez baldintzak jartzeko eguaren ez daudela, Urkulluk dio, eskakizunik egiteko moduan ez daudela, besteak beste, gogoratzekoa da, sakabanaketa eta urruntze politika bukatu arazteko eskatuz, euskal presoek igorritako gutunei erantzuten hasi dela Urkullu, hala jakin dugu gaur arratsaldean, Jaurlaritzako buruak dio presoek eta euren inguru edo komunitate politikoak ez dutela eta erakundeak egindako giza kalteaz irakurketa kritikorik egin. Esan da bezala, urruntze eta sakabanaketa neurriei aurre egiteko eskakizuna egin diote, euskal presoek Iñigo Urkullu lehendakariari erantzuna momentuz ordea, badirudi, autokritikarik ezean ez dela aldaketarik izango Urkulluren posizioetan. Egoera horren baitan, sare herritarrak jardunaldiak antolatu ditu Donostian, datorren larunbat honetan, sare herritarraren sorreraren 3. urteurrenean. Gaurko agerraldian ez dute ahaztu nahi izan eta nabarmendu dute egoera larria dela, gaixo dauden presoena, ez hori bakarrik, sakabanaketa politikaren biktima zuzen diren presoen seme-alabak ere. Oiartzabal sareko bozeramailearen hitzetan une esanguratsuan dago euskal gizartea eta presoen auziari konponbidea emateko garaia iritsi da. Guretzako momentu honetan uste euskal gizarteak aurrera egiteko eta euskal jendarteak aurrera egiteko, pagina pasa behar duela, eta aurrera egin ahal izateko, gai honi irtenbide bat eman bartzaio ez, eta konponbidearen norabidean euskal gizartea guretzako parte aktiboena izan behar du, uste gure ardura dela ere honi aurre egitea. Egun osoko egitaraua antolatu dute horretarako, eta jende esanguratsuaren babesa jaso du sare plataformak. Besteak beste Urko musikariarena, giza eskubideen defentsarekin bat egitea ezinbestekoa iruditzen zaiolako. Permititu beharko dugu, danok gauzak zeharo aldatzen nahi dira ja, eta jende guztia, ideologia guztikin, lehenengo dira bizia eta lehenengo derechos humanos netzat da importantena. Horregatik, hortan nago. Larunbatekoa jaigiroan antolatu dute, sarekoen hitzetan, eta erakundearen armagabetzeak behin betiko konponbidera gerturatzeko aukera ematen duelako. Edo nola ere, aldarrikatzailea izango da festa, euskal preso, exiliatu eta deportatuak etxean nahi dituztelako. Hain justu, Sara Majarenas presoa Donostiara ekartzearen alde agertu dira, Gasteizko Legebiltzarreko alderdiak gaur goizean. Izarrekin Sara etxera plataformako kideak, Legebiltzarreko giza eskubideen batzordean izan dira, zehazki Majarenasen eta haren alabaren egoera salatzeko asmoz. Kontxi Ibarreta, Majarenasen amak, laguntza eskatu die batzordeko kideei, Izarrek datorren ikasturtea etxean egin dezan. Batzordean ordezkaritza duten alderdi ia guztiak agertu dira, euskal presoa eta haren alaba Donostiara ekartzearen alde. PP izan da, eskaera babestu ez duen bakarra, soilik nabarmendu du ama-alaben arteko harremanak bateragarria izan behar duela Majarenasek justiziarekin dituen zorrekin.
Altsasuko gazte auzipetuak bestalde sakabanatu egin dituztela jakinarazi dute euren senideek. Azken ordutako albistea da hori. Gaur bi astez behin egin ohi duten elkartaratzerako hitzordua izan dute. Iruñan Sarasate pasealekuan gaur hainbat hautetsiren babesa jaso dute. Udako tartearen ostean berrekin egingo diote elkartaratze sorta honi, hala eta guztiz ere instituzio eta herritarren babesa jasotzen segitzeko lanean segituko dutela iragarri dute gurasoek. 7 hilabete baino gehiago dira Adur, Oian eta Jokin espetxean dituztenetik, eta orain gainera berriz dispertsatu dituzte. Hori soilik ez Adur isolamenduan sartu zuten espetxe martxa eskertzeagatik. Gaur bi astero bezala Sarasate pasealekuan egin dute elkarretaratzea Altsasuko gurasoek, herriaren babesarekin, eta oraingoan Nafarroako hainbat talde politikoko hautetsiren babesarekin. Jasotzen ari diren laguntza eskertu dute, eta bestalde salatu dute atxilotuei orain ezarri dieten sakabanaketak gehiago zaildu dituela bisitaldiak. Zoritxarrez ordea oso berri mingarriak heltzen ari zaizkigu. Auzitegi Gorenaren erabakia adibidea, non kasuaren eskuduntza entzutegi nazionalari ematen dion. Bestetik, Adurren isolamendua, elkartasuna adieraztera joan zirenei eskerrik asko esateagatik zigorra ezarri diote. Eta hirugarrenik, atxilotutako hiruen lekualdatzea eta sakabanatzea. Oian Navalkarneroko espetxera eraman dute, Adur Aranjuezera eta Herenegun Jokin Estremerara. Alsasun gertatutakoa, estatu mailan gertatutako antzeko kasuekin alderatuz, orain dela gutxi Lugon esate baterako, trataera zeharo desberdina jasotzen ari da. Kasu asko epaiketa azkar baten bidez eta bi aldeentzako 100 euroko isunarekin ebatzi dira, aldiz Altsasuko gazteak 10 urtetik gorako kartzela zigorren aurrean daude. Terrorismo delitutzat epaituko baita. Gainera, 3 gazte 7 hilabete daramate preso FIES araupean, sakabanatuta eta urrunduta. Beraz, ozen nahi dugu, behin eta berriz. Justizia nahi dugu. Altsasukoa ez da terrorismoa. Adur, Jokin eta Oian aske, eta Altsasukoak aske. Joseba Asiron Iruñeko alkatea elkarretaratzean izan da eta bidegabekeria honekin amaitzeko eskatu du. Gaineratu du ezin dela gazteen bizitzarekin hala jokatu. Bueno, hemen azken finean ikusten ari dena da, bidegabekeria haundi bat egin dena, Altsasun eta Altsasuko herriarekin. Eta berriro ere etorri gara esatera argita garbi justizia besterik ez dugula nahi eta Altsasun gertatutakoak ez duela zerikustekorik terrorismoarekin. Eta nik nire aldetik behintzat gehitu nahi dut ere, zeharo ilogikoa dela bilakatzea goizeko 4 edo 5 taberna batetan jaietan gertatutakoa nola eraman daiteken terrorismoarekin parekatzera, ez? Hori da bidegabekeria bat eta ematen du zoritxarrez argi eta garbi zein den Espainiako estaduan dagoen justiziaren maila. Batzutan egia da ematen du, estadua gor eta mutua dela, halako mobilizazioen aurrean, baina guk gurera jarraitu behar dugu salatzen, jarraitu behar dugu argi eta garbi eta ozen esaten hangoa ez dela terrorismoa, ez zela terrorismoa izan eta ez duela terrorismoarekin zerikustekorik. Eta beraz, beste trataera bat eman behar zaiola. Ezin dugu jokatu gazte batzuen bizitzarekin horrela. Krisi garaian galdutako enpleguak berreskuratzeko aukera ikusten du Jaurlaritzak datozen 2 urteotan, besteak beste 56.000 enplegu berreskuratzeko aukera eta datuak badituztela jakinarazi baitute. Hazkunde horren baitan, desazelerazioa moteltzen ari dela jakinarazi baitu ekonomia sailburuak. Lehen aldiz, 4 urtera begirako aurreikuspen makronomikoak egin ditu Eusko Jaurlaritzak eta 2020 bitartean 56.000 lanpostu sortzea espero du. Gobernu Kontseiluak 2018 urterako aurrekontu jarraibideak onartu zituen atzo. Horren barruan, hazkundearen aurreikuspenak berrikusi ditu Jaurlaritzak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako barne produktu gordina aurten 2,7 haziko dela uste du, orain arteko prebisioan baino 2 hamarren gehiago. Aurrera begira hazkunde txikiago aurreikusi dute.
Datorren urterako 2,3koa izango litzateke, eta kopuru horretan oinarrituko da gobernua aurrekontu proiektua osatzeko. Orain arte espero zuena baino 10 bat gehiago da. 2019an eta 2020an barne produktu gordinak 2,2 egingo luke gora. Enpleguaren sorrera iazkoaren pare egongo dela uste du gobernuak. 4 urterako ibilbidea betetzen bada, krisian galdutako enpleguen 3 laurden berreskuratuko ditu ekonomiak 2020 urterako. Bestalde, aurrekontu jarraibideek berritasun bat izango dute aurten. Lehen aldiz, aurrekontu estrategikoak izango direla aurreratu zuen Pedro Azpiazu Ogasun eta Ekonomia sailburuak. Aurrerantzean, gobernuak ezarri dituen helburu estrategikoek eta konpromisoek aurrekontu programa izango dute beraz, eta politika publikoen emaitzak etengabe ebaluatuko dira, Azpiazuk azaldu zuenez. La contribución de las políticas a la consecución de los objetivos estratégicos. Bien bitartean, bidegi auzian ikerketa prozesua beste hainbat denboraz luzatzea erabaki du epaileak, hala jakin dugu gaur, eta argudiatutakoa konplexua dela oso auzia eta ikerketa teknikoa oraindik ere gehiago sakondu beharra dagoela. Euskal Herria Bildu pozik epailaren erabakiarekin delitu zantzuak ikusi dituelako koalizio independentistak aurkeztutako 2 kereiletan. Gipuzkoako Foru Aldundiari eta hainbat ordezkari politikoei gaia seriotasunez hartzeko eta arduraz jokatzeko eskatzen diogu. AP bateko obretan egondako ustezko irregulartasunak ikertu eta argitu ahal izateko oztoporik gabe. EH Bildutik norabide honetan auzia erabat argitzeko gure konpromisoa berrestu nahi dugu. Gaiak eskatzen duen ardura eta zuhurtzia eskainiz. Gizarte gaiekin segituko dugu, izan ere, tratu txarrak eta buruko eritasunak uztartuz datu kezkagarriak aurkeztu ditu gaur FEDEAFES elkarteak. Buruko gaixotasuna duten 4 emakumetik 3 tratu txarrak jasan dituztela jakinarazi baitu elkarteak. Egoera hau izanik, espezializazioa eta zerbitzu bereziak eskatu dituzte emakume hauek denak hartatzeko. Kezkagarriak dira esan da bezala datu hauek, noizbait bikote harremana izan eta buruko gaixotasun larria duten emakumeen 80% inguruk jasan baitute bikotekideak ere egindako indarkeria. Familiarekin bizitako emakumeen 152 indarkeriaren biktima badirela ere, hala azaldu dute, biktima izan arren, ez dakite ordea gehienek eta 10-tik 4 baino gehiagok ez dute uste biktima egoeran daudenik. Are gehiago, erruduntasun sentimendua da emakume hauek pairatzen dutena. Egoera aldatzeko eskaera zehatzak egin ditu FEDEAFES elkarteak, datuen berri ematearekin batera, besteak beste, koordinazioa eta protokolo bereziak eskatu dizkiote, bereziki Osakidetzari, besteak beste, prestatzen hasteko, arreta psikiatrikoa ere beharrezkoa izango delako. Gizondoz programaren barruan gazteak berdintasunean 2.0 bideojokoa abiarazi du Emakundek. Nerabeen eta gazteengan kontzientzia eragin nahi dute, bereziki gizonezkoengan. Izaskun Landai da Emakundeko zuzendariaren hitzetan, ikerketa askok erakusten dute gazteen harremanetan sexismoa gailentzen dela eta tratu txarrekiko normalizazioa dagoela. Harremanetan sexismoa gailentzen dela. Ikusi dugu adibidez gazte eta nerabe askok ez dituztela tratu txartzat jotzen jokabide jakin batzuk, hala nola bikotea iraintzea edo haren harremanak eta jarduerak kontrolatzea. Askok normaltzat hartzen dituzte honelako jarrerak. Nesplora enpresak garatu du proiektua teknologikoki eta bertako Gema Klimentek eta Gizonduzeko Josetxo Ribierek ere parte hartu dute aurkezpenean. Egunerokoan hartu beharreko erabakiak dira bideojokoaren muina. Berdintasuna egunerokoan eraikitzen dela nabarmendu du Landaidak. Askotan esaten dugu berdintasuna eguneroko erabakietan eraikitzen dela eta joko honetan hain zuzen ere erabakiek dute protagonismoa. Harreman batean kontrola ematen danean eta zuk erabakitzen duzu zure bikotearen mugikorra begiratzea, horrek
gaitasunak kenduko dizkizu, ez? Ze hori ez da aukera egokia. Bideojokoa gaztaentza sortu badute ere, ezigunetan lanketa egiteko baliabide didaktikoak ere egin dituzte. Hain justu, 2016an modu pilotuan testatu dute hainbat ikastetxetan eta 2017ako zentro gehiagotan lantzea aurre ikusi dute. Irakasle eta prestakuntza ematen duten pertsonentzako hezkuntza tresna da, unitate didaktiko espezifikoekin. Eta material hau hezitzaile hauen eskuetan uzten dugu. 2016 urtean proiektua modu pilotoan testatu da, eta horretarako prest agertu diren 6 ikastetxetan, 549 ikaslek eta 81 irakaslek hartu dute parte, eta bai batzuek zein bestek oso ondo baloratu dute bideojokoa tresna pedagogiko gisa. 2017an proiektua beste zentro batzuetan landuko da, bideojokoa zein materialak, beraz, lantzeko interesa duten ikastetxek zein hezkuntza ez formaleko zentroek, Emakunderen gizonduz programarekin jarra daitezke harremanetan. Iruñeko udalak bestalde bat egin du ekainaren 28ko aldarrikapen egunarekin, LGTB kolektiboaren aldarrikapen egunarekin hain zuzen ere. Ekainaren 28 bitarte, hainbat jardunaldi eta ekitaldi antolatu dituzte, eta nola ez, egun horretako hitzorduarekin ere bat egin du Asironen udal gobernuak. Gero eta gertuago dago LGTBIQ arrotasunaren nazioarteko eguna. LGTB? Bai, LGTB. Eta urtero bezala, eguna ospatzeko ekitaldi ugari antolatu ditu E28 plataformak. Aurten gainera, Iruñeko udalak ere bat egin du hitzorduarekin. Ekainaren 28an ospatuko da nazioarteko eguna eta gaietara ostiral honetan bertan hasiko den hitzaldi, zine emanaldi eta kontzertu zikloa antolatu dute. Aniztasun afektibo-sexuala eta genero identitatearen aniztasuna aldarrikatzea izanen dute helburu antolatzaileek. Bezperan eginen da ekintza nagusietako bat Iruñeko LGTBI zentroaren irekitzea hain zuzen. Politiko eta instituzionalek eginen dute lehenik ekainaren 26an eta 27an berriz kolektiboekin eginen da irekiera ekitaldia. San Gregorio kalean zabalduko dute zerbitzu berria. Ekitaldiak baina ostiral honetan hasiko dira. Transa izatea ederra kontua mailingurua izango da lehenengo jarduera arratsaldeko 6etan Kaldereria gelan. Eta ondorengo egunetan berriz, leku berean, LGTBIQ ziberaktivismoa, LGTBI fobia kirolean, edota intersexualitateak gaien inguruko hitzaldiak eginen dira. Golen Baionan berriz, zineforuma izanen da, ekainaren 20ean eta 22an, eta 24ako aldiz kontzertua antolatu dute. Las Jikeis eta Kai ariko dira San Jose plazan arratsaldeko 6etan. Ekainaren 28an arrotasunaren egunean manifestazio batekin amaituko dira ekitaldiak. Hilabete honetan bertan ekainaren 8 LGTBI berdintasun sozialeko foru lege proposamena gehiengo osoz onartu zuen Nafarroako parlamentuak. PSNek aurkeztu zuen proposamena iaz, baina lauko gobernuari eusten dioten indar politikoek eta eragile sozialek ere parte hartu dute arauaren idazketa prozesua. Aniztasunak aberatzen gaitu! Frantziako legebiltzarreko hauteskunden bigarren itzulia gertu dugun honetan, makronistak eta makronista laitak izpide, horien artean baita norgehiagoka. Euskal Herria baik ez du ez batarentzako ez bestearentzako eskatuko bozka, hori bai, gaur egindako agerraldian nabarmendu dute, emaitzak ikusgarriak izan direla, esker honeko hitzak izan dituzte beraz, bozka eman dieten ia 13.000 herritarrentzako. Zentzurretan, azpimarratu dute Euskal Herria salbuespen izan dela, Frantziako joera nagusi horretan izan ere, ezkerra galbidean izan da azken hauteskundeotan. Analisia, Goizeder Taberna eta Jon Ansa kazetarien eskutik. Frantziako legebiltzarrerako hauteskunden lehen irakurketa Euskal Herriko ikuspegitik. EH Bairen garaipena herri askotan, barnekaldean, normalean baino gehiagotan, baina orokorrean bere emaitza onak, 1000 boz baino gehiago lortu baititu 2012tik 2017 artean.
asko aintzinatu da Lapurdi hegoaldean eta Barnekaldean, lehen erranduan bezala. Naiz eta abstentzioa izan eta beste alderdiek sufritu duten abstentzioa izan Ipar Euskal Herrian ere bai. Eta horrek erakusten digu politika gaur egun bai Europan eta bai gure estatuetan eta etorkizun bat izan daitekeela behetik datozen mugimendu hauek, tokian tokikotik posizio ezberdinak defendatzen dituztenak eta Hego Euskal Herrian ikusten dugun bezala Espainiako estatuan aldaketaren bat emateko aukera bakarra dela tokian tokiko lekuetan benetako aldaketak ematea, agian beste tokietan ere honek pista batzuk ematen dizkigu, agian hortikan joan daitezkeela gauzak, ez? Itxuraz badago politikarekiko sekulako distantziamentu bat, abstentzioaren datuak gaztediaren artean ikaragarriak dira. Hitz egiten ari gara, 18 eta 24 urte arte bitartean Ipsosek egiten duen ikerketa horretan 163az, 25-etik 34ra 165az, 25-etik 59ra 157az, beraz, abstentzioaren datuak kualitatiboki ere belaunaldien artean ikaragarri esanguratsuak dira, ezta? Titular askotan Emmanuel Macron presidentearen inguruko zerrendak garaie, baina nagusitu, berez, abstentzioa nagusitu da. 51%koa izan da estatu mailan. Abstentzioa oso azkarra izan da, berez legebiltzarreko hauteskundeetan hala izaten da, baina aldi honetan handiagoa izan da, 140 baino handiagoa Ipar Euskal Herrian, eta 150ra iritsi da frantses estatuan. Beraz, horrek eragiten du gogoeta gehien obserbatzaileen artean, frantses hautesleek politikarekin eta hauteskundeekin duten harremanaz. Nire ustez honek interpelazio sistema bat egiten dio ezkerrari. Hain zuzen ere, ezkerrak delako nolabait gobernuaren aurrean edo berak defenditzen duen proiektu neoliberal horren aurrean oposizioa egin dezaken bakarra. Eta momentu honetan hori lortu ez duenez alternatiba izatea lortu, egongo den oposizio bakarra Macronen gobernuari instituzioetatik kanpora egongo den oposizioa izango da. Momentu honetan Frantziak hauteskundeek eta azken urtetako prozesu guztiak erakusten duen gauzetakoa da, nire ustez edo sintometakoa da gaur egun politika mailan dagoen aferarik importanteenetakoa dela herritarrak alderdi politikoekin edo talde politikoekin edo erakunde politikoekin eta horien bidez nola harremantzen diren politikarekin, ezta? Orduan, modelo oso bat dago zalantzan, modelo oso batek ez du funtzionatzen, denbora garama funtzionatu gabe, eta Europa mailan ikusten diren joera ezberdinek hori adierazten digute, ezta? Inkluso, proiektu neoliberala defendatzen dutenek ere, bilatu behar izan dituztelako forma berriak herritarrengana beste modu batera, herritarrekiko harreman hori beste modu batera planteatzeko. Bilatu eta topatu, presidentearen boterea egonkortzea edo egonkortzen uztea erabaki dute herritarrek, eta printzipioz, eroso gobernatu ahal izango du. Emmanuel Macronen alderdiak edo mugimenduak gehiengo absolutua lortu duela legebiltzarrean, 132 lortu du, eta horrek presidente gaztea indartu du asko. Ipar Euskal Herrian ere emaitza oso onak egin ditu, 3 hautesbarrutietan. Orain arte, frakasatu duen zerbait izan du da proiektu neoliberal horren ezarpena. Eta horrek, erreakzio bat ekarri du, ikusi bezala modu diferentetan. Naiz eta paradogikoki hautatu den, hautagaia den, hain zuzen ere, proiektu guzti hori babesten duena. Beraz hor, karrak bat badago, eta Macronen proiektuak espalin badu funtzionatzen, espalin badu emaitzarik ematen, ikusiko dugu, agian bai, nik ez dakit, baina espalin badu emaitzarik ematen, zalantzari gabe, erreakzio hori gertatuko dela, eta ez dakigu ze formetan izango dan, ezkerretik izango dan, eta horrek ere utzi egiten balin badu,
Agian beste aukera batzuetatik. Bigarren itzuliari dagokionez behintzat, alternatibarik ez. Ez dago argiki Macronen oposizioan kokatzen den hautagairik. Beraz, Macronen alderdiko hautagaiak gelditzen dira, 3 hautesbarrutietan, Ipar Euskal Herrian, eta parean dituzten hautagaiak ez dira argiki oposizioan kokatzen. Beraz, hor dugu Jean Lassalle, Resistant alderdikoa, Colette Capdevielle, alderdi sozialistakoa, eta Ego Lapurdin, Maider Arostegi, Les Républicains alderdikoa. Beraz, igandean ikusiko dugu arrunt makronistak izango diren Ipar Euskal Herritik Parisera joango diren diputatuak edo makronista laitagoak. San Juansuak oraindik ere gertu ditugun arren oraindik ere ez dira heldu, hala eta guztiz ere antzematen da temperatura gora ari dela egiten. Tira, Nafarroan gobernuak honezkero kezka azaldu du, sute arriskua dela eta jarraibideak ere eman dituzte, halako gertakaririk, istripurik gerta ez dadin edota arriskua behintzat ahalik eta gehien murrizteko. Nafarroako gobernuak herriari hots egin dio suteak eragin ditzaketen ekintzak saihestu ditzan. Datorren ostiralera arte sute arrisku altua izanen da Pirinioen zonaldean, erdialdean eta herriberan. Temperatura altuak direla eta arriskua areagotu egin da eta horri gehitu behartzaio ezetasun falta. AEMET, Espainiako Eguraldi Agentziak alerta naranja ezarri du herriberan, 29 gradura helduko omen baita temperatura eta erdialdean ordea alerta horia ezarri dute. Nafarroako gobernuak suteak ekiditeko martxan jarri ohi duen kanpaina aurreratu egin du. Hain zuzen ere, ekainaren batean 10 suhiltzaile, gidari eta langile batu ziren hainbat lantokitara. Horrez gain, suteak ekiditeko hainbat aholku jaurti ditu hiri segurtasunerako zerbitzuak, hala nola zigarretak zakarra eta kristalezko botilak lurrera ez botatzea. Horiek baitira suteen arrazoi nagusiak. Eta kirol kontuetara salto eginez, berotasuna bai bestelakoan jaso duena Osasunak denboraldi honetan zehar, hala eta guztiz ere babes hori nahikoa ez du izan, denboraldiaren bukaera kaskarra izan baita benetan. Taldearen esentzia ez galtzean, gakoa hortxe dagoela adierazi digute. Nafarroa gaur debate saioan estrenatu berri dugun saioan geure solaskideek. Bart gauean Nafarroa gaur izeneko debatea ikusi ahal izan zen Hamaika telebistan. Iruñeko erredakzioan Osasuna futbol taldea izan zuten hizpide, Gorka Azpiroz, Osasunako bazkide eta batzordekideak, Einaut Agirrebengoa Berriako kirol kazetariak, eta etxe honetan aski ezaguna den Beñat Zarrabeitia Arrubia saioko gidariak. Osasunak emaitzei dagokienez denboraldi kaskarra egin duela onartu bazuten ere, baikor agertu ziren gonbidatuak datorren denboraldiari begira. Nire ikuspuntutik ez da urte galdua izan. Naiz eta kirolarloan Osasunaren denboraldia nahiko tortura izan den beste alde positiboa badire. Adibidez, sozial arloan edo giza arloan, bazkide arloan ikusi ditugu aurrera pauso handiak. Bai asambladetan, baita ere estatuten erreforman. Ikusi da gainera asteburuero nola zaleak joan garen, sadarrea eta 15.000 pertsona ia asteburueroan. Orduan ikusi izan da Osasuna inoiz baino biziagoa dagoela. Naiz eta bigarren mailara jetxi, nolaiteko ilusio hori erenik somatzen duze. Bigarren maila sarri askotan infernutzat jotzen da, baina nik uste dut Osasunako zalentzat eta Osasunarentzat bigarren maila azken urtean behintzat kategoria oso polita izan dela eta alternatiba oso politak ematen ditu eta azkenean erakutsi da futbola ez dela bakarrik lehen maila, ez? Bigarren mailan ere futbola badagoela eta sarri askotan lehen mailakoa baino politagoa dela, ez? Bai ordutegi aldetik, giro aldetik ere bai, eta uste dut ilusioa zaleak behintzat badutela eta espero dut jokalariak ere ilusio aldetik pilak kargatuta ilistea. Nik uste bigarrengo mailan badauzela hainbat jokalari nafar, maila erakutsi dutenak, batzuk atletiken arrobian ibilitakoak urte askotan, eta nik uste jokalari interesgarriak izan daitezkela Osasunarentzat, batetik etxean egongo liratezkelako, klubak lurraldean suposatzen duena ezagutzen dutelako, ziurrenik horietako batzuk inkluso Osasuna zaleak izango ziren umetan, eta nik uste atxikipen maila horrekin eta kalidadezko
edo errefortzu batzuekin, klubak eta zalegoak bain daukaten sinbiosi horrekin, nik uste Osasunak, Martinek aipatu modan ez, kasu honetan 10. gora, 6. gora egoteko aukerak izango dituela. Heldu den asteartean hitzordu berria izanen da, Nafarroak gaur debatean, euskara izanen da hizpide. Nafarroa gaur debate saioaren laburpena zenuten bertan, seidan ere oso-osorik ikusteko aukera izango duzue, eta Maia Erreteneaga lankideak ongi aurreratu duen bezalaxe, datorren astean euskara izango dugu hizpide bertan. Eta kirol kontuekin bukatzeko Bilbo aldera ingo dugu, izan ere gaur Spartan Race lasterketa ezagunaren edizioa aurkeztu dute eta geure bertan izan gara. Ekainaren 24an, larunbata, Bilbora itzuliko da Spartan Race oztopo lasterketa. Mendia, aldapa, lokatza, ura, sua eta mota guztietako oztopoak izango dira munduan egiten den oztopo lasterketa garrantzitsuenetako honetan. Iaz, 4.000 lagun inguru bildu ziren Artxandan egin zen lasterketan, eta bigarren edizio honetan beste horrenbeste biltzea espero dute. Aurtengo lasterketa Kobetamendin izango da. Edizio honetan gainera, dibertsitate funtzionala duten hainbat pertsonak hartuko dute parte. 3 lasterketa mota egongo dira maila desberdinetako parte hartzaileentzat zuzenduak, eta helburua oztopoak elkarrekin gainditzea izango da. Ángel Sanz, lasterketako country managerrak azaldu duenaren arabera. Vamos a demostrar que efectivamente somos capaces de superar obstáculos. Ellos lo hacen todos los días. Lasterketa hainbat pertsona entzutetzuk babestuko dute. Besteak beste, Andoni Goikoetxea, Koikili Lertxundi, Dani Aranzubia edo Carlos Gurpegik. Argia Fundazioak eta Euskal Herriko Down Sindromaren Fundazioak ere hartuko dute parte lehiaketa honetan. Garrantzitsua da laguntzea pertsona hauei oso garrantzitsua da niretzat eta larun batean oso pozik egon naiz eta laguntzea batez. Ekainaren 24an beraz, munduko oztopo lasterketa ospetsuenetakoa Kobetamendira etorriko da. Eta kirol kontuekin bukatzeko, futbolari helduko diogu berriz ere, izan ere Gorka Iraizozen fitxaketa dugu, gaur azken orduko albiste, Girona aldera joango da, Antsoaingoa, eta bihar bertan egingo dute aurkezpena, tira gaur arratsaldean dagoeneko ofizial egin ostean. Eta bukatze aldera, Donostiara atzera etorriko gara, Donostiako Antigua auzora, Mikel Laboak bihar egingo zituken bere urteak, tira, bezperan, haren obra ere gogoan izan dute, Berritxarrak taldekoek, eta tira, publikoare osorik entregatu zaio beste behin ere, dagoeneko mundu zabalean halako ospea egin duen taldeari. Donostiako Doka Kafe Antzokia urteurren ospakizunetan da. Sagarrerak minutu gutxian agortu ziren eta tira batzuk zortedun izan dira eta Bart Berritxarraken doinuez gozatzeko parada izan dute. Eta guk, tira, tartetxo bat behintzat ekarrena izan dizugu. Hori beraz, Doka Kafe Antzokian Bart ikusi ahal izan dena, tira, gaurkoz onaino heldu gara, badakizuela ere, une oro non izango gaitu zuen, sare sozialetan badakizue arraunean bagabiltzala, eta nahi eran eta online badakizue amaika.eus. Gabon pasa.